Gurasoak dira, Joseba eta Ander. Euren familian euskaraz eginda beti eta ohitura hori itxasten saiatu dira euren aurrei. Alaba, lagun batzuekin etxera etorri da eta gazteleraz ari dira etengabe. Ander hasita, 3 bertso 8 kondian. Umetatik euskeraz ezi, gure alaba laztana, ohera joan aurretik beti, kontatuaz ikuin bana, gaur lagunekin etxera bator, gazteleraz dute plana. Zer egin ote nik bakaizki, horrelariteko dana. Zer egin ote panik gaizki, horrelariteko dana. Gure lana ederki egin dugu gure ustez, bere laguna erralduna da, ta logikoa da berez. Pozik esango nien euskeraz, hitz egiteko mesedez, zeinen zaila den erabakitzen, noiz hitz egin eta noiz ez. Zeinen zaila den erabakitzen, noiz hitz egin eta noiz ez. Zertan noiz esan jakite hori, izan liteke aparta, baino askotan nik pentsatzen dut, eman diodala lata. Euskeraz egin zazu maitea, hor gabiltza zarataka, baino euskera gure etxean beti doa atzeraka, baino euskera gure etxean beti doa atzeraka. Gure etxea euskalduna da, zer horri zera testigu, baino lagunak justu esaten, ditu bat, bi eta 3. Alperrik dugu orain herrita, alperrik 1000 kastigu. Ze gogorregi hartu ezkero, zapuztu egingo zaizkigu. Ze gogorregi hartu ezkero, zapuztu egingo zaizkigu. Egoerantan gaur guretzako iristen zaigu
euskerarekiko grina, adibidea eman ezkero, guk egin degun adina, agian bihar loratuko da, gaur indako alegina, agian bihar loratuko da, gaur indako alegina. Zu bezalaxe kontu horrekin, ni ere nago fededun, gure salako apaletara, orain begira dezagun, badago mila ipuin polita, mila histori euskaldun, ondoan jarrita liburu bat, irakurdi ezaiogun. Ondoan jarrita liburu bat, irakurdi